Apirilaren 14, Errepublikaren aldarrikapenaren eguna. Errepublikaren aldarrikapenaren 80. urteurrena gogoratzeko, Gernika Lumoko Piper Gorri elkarteak aurten ez du aparteko ekitaldirik burutu. Ekitaldi publikoak eta ekimenak beranduagorako utziko ditu. Hori bai, gerra presoen ospitale militarrean hil ziren 269 errepublikazaleak gogoratu ditu idazki baten bidez Piper Gorri elkarteak. Eta 1931an landu ziren errepublikaren aldeko sustraiak oraindik bizirik eta ondo errotuta daudela esan du Piper Gorri elkarteak. Hildako 269 pertsona hauekin batera, 1931an afusilatu zituzten 2 zinegotzi sozialista izan ditu gogoan Piper Gorri elkarteak. Juan Carlos Iturri Soroa eta Clemente López Briñas Muga. Urritik aurrera ekimen gehiago burutuko dituzte ahal den neurrian.